Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guzti aldun beti erekoa. Pasko misterioaren bitartez berritu duzu gizakiekin egindako iturnura. Erakus ezaiguzu bizitza honetan gauzatu dezagula fedearen bidez ospatzen duguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egun haietan Pedrok eta Joanek herriari hitz egiten ari zirela. Apaizak eta tenpluko guardia burua eta saduzearrak etorri zitzaizkien. Oso haserre zeuden, herriari irakasten ari zirelako, eta Jesusengan hilen piztuera gertatu zela iragartzen zutelako. Atxilotu eta kartzelan sartu zituzten biharamunera arte. Iluna barrazan eta. Baina hitzaldian entzun zuteneko askok sinistu egin zuten eta gizonezko fededunak 51.000 izatera heldu ziren. Biharamunean, herriko agintari, zahar eta lege maisuak Jerusalenen elkartu ziren. Han ziren Anas, apaiz nagusia, Kaifas, Joan, Alejandro eta apaiz buruen familietako guztiak. Pedro eta Joan haien aurrera ekarriarazi eta honela galdetu zieten. Ze ahalmenez edonoren izenean egin duzue hori. Orduan Pedrok Espiritu Santuaz beterik esan zuen, herriko agintari eta zaharrok, gaur gaixo bati egindako mesedea dela eta noren eskuz sendatu den galdetzen diguzue, bego beraz argi zuentzat guztiontzat eta Israel herri osoarentzat, zuek gurutziltzatu eta jainkoak hilen artetik piztu zuen Jesu Kristo Nazaretarraren izenean duzuela gizon hau zuen artean sendaturik. Jesus hauxe da, zuek etxegileok baztertutako harria, giltzarri bihurtu dena. Honengan bakarrik dugu salbamena, ez digu eta jainkoak gizon emakumeoi beste inor eman eguzkipean gu salba gaitzakenik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia, piztu da Kristo.
Kristo, aleluia, guregan dago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, berriz agertu zitzaien Jesus ikasleei Tiberiades itsasertzean. Honela gertatu zen agerraldia. Elkarrekin zeuden Simon Pedro, Bizkia zeritzon Tomas, Natanael Galileako Kanakoa, Zebedeoren semeak eta beste bi ikasle. Simon Pedrok esan zien, arrantzura noa. Besteek erantzun zioten, zurekin goaz gu ere. Irten eta ontzira igo ziren. Baina gau hartan ez zuten ezer harrapatu. Eguna argitu zenean, urertzean agertu zen Jesus, baina ikasleak ez ziren ohartu Jesus zenik. Jesusek esan zien, mutilak, ba aldezue jatekorik, haiek erantzun ez. Jesusek orduan bota sarea txaluparen eskuin aldera eta arkituko duzue. Bota zuten bada eta hainbeste arrai harrapatu zutenez, ez ziren sarea ateratzeko gauza. Orduan, Jesusek maite zuen ikaslearek esan zion Pedrori, jauna da. Simon Pedrok jauna zala entzun zueneko soinekoa jantzi, erantzia zuen eta salto egin zuen uretara. Beste ikasleak txalupan etorri ziren. Sarea arrainekin arrastaka zekartela. Lehorretik gertu zeuden eta 100 metrotara. Lehorrera jaitsi zirenean, su txingarrak ikusi zituzten eta arrai bat gainean eta ogia. Jesusek esan zien, ekarri, harrapatu berri dituzuen arraietako batzuk. Igo zen Simon Pedro ontzira eta arrai haundiz betea zegoen. Hainbeste izanik ere, etzen sarea urratu. Jesusek esan zien, etorriko saltzera. Ikasletako inor etzen ausartzen nor zen galdetzera. Bazekien eta jauna zela. Orduan Jesusek gerturaturik ogi hartu eta eman egin zien, baita arraia ere. 3. aldia izan zen hau, Jesus hilen artetik piztu ondoren ikasleei agertu zitzaiena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Pasko giro honetan eta Pasko 8 urrenean, 8 egunez egun berbera ospatzen ari geran honetan, eta Jesusen piztuera batez ere gure itxaropen nagusi bezala, gure esan genezake poz iturri haundiena eta benetakoena bezala ospatzen ari geran honetan, Elizak Jesusek piztu ondoren egindako agerraldiak agertzen dizkiguten itunberriko pasarteak jartzen dizkigu, proposatzen dizkigu, guk haiek entzun eta hausnartuz barneratu ditzagun. Eta gaur kontan, oso polita da, baita ere piztuera aurretik eta heriotza aurretik beste olako arrantzu bat burutu zuen Jesusek. Horregatik Joanek segitun ezagutu zuen. Hain zuzen ere hau da, berak idatzitako evangelioa eta horregatik jartzen du Jesusek maite zuen ikaslearek bere izenik ez du esaten, baina betire badakigu berataz ari dela. Eta hain zuzen ere, ikusten dugu nola apostoluek bere lanetan segitzen zuten. Arrantzaleak ziren, horietako asko, eta arrantzura atera ziren. Ez zuten deus lortu, eta bueltakoan Jesusek saludatu zituen, eta ez zuten ezagutu. Horrek ulertzera ematen digu, nahiz eta Jesus berbera izan, baina piztuera ondoren ezberdina zela. Jendeak, ohartzen gara, Emauseko ikasleek ez zuten ezagutu. Maria Magdalenak ez zuen ezagutu. Beste apostolu hauek ere ez zuten ezagutu. Horrek ulertzera ematen digu, zerbait diferentea zegoela. Gero berak, bai, erakusten zizkien, bere hiltzen zuloak, edo haiekin jaten zuen, ohartzeko benetan piztu zela,
eta ez zela mamu bat, edo ez zela bakarra irudipen bat, edo zerbait simbolikoa, baizik eta bera zela, bere gorputz berberarekin, baino zerbait diferentea zeukan. Eta horregatik, momentu ezberdinetan ezagutzen zuten Jesus. Esate baterako, Emauseko ikasleek ezagutu zuten ogia zatitzean. Maria Madalenak ezagutu zuen bere izena haren ahotik entzun zuenean, Maria esan ziolarik. Eta gaurkoan, Joan apostoluak ezagutu zuen arrantzu miragarria, hau da, beak esan zenean nola egin behar zuten arrantzua. Orduan hartu zen, jauna da. Eta San Pedro abitu zen, beha zen bezalako impulsiboa, bere burua uretara bota, eta seitu gerturatu zen Jesusengana pozik. Berarekin topo egite horrek poza ematen zielako. Eta berriz ere Jesusek nola estimatzen zuen, su txingar batzuk prestatuta zituen, haiekin parrilla bat egiteko, zer arrai errepuska bana denen artean elkarrekin jateko. Modu hortan, erakusten zien, baita ere bera zela, bazekitelako Jesusekolako gauzak oso gustoko zitula, eta bestetikan ere ikusten zuten benetan piztu zela, eta jaten zuela. Zela mamu bat edo zela espiritu bat, baizik eta Jesus bere gorputz eta ariman zela. Eskatzen diogu bada, Jesus guri ere erakusten zaigula berak bezala besteekin konpartitzen. Baita ere, adiskide onak izaten, eta oso bereziki bere adiskideak izaten piztuera garai honetan, bere piztuerak gure fedea, gure itxaropena handitu dezaizkigula. Eta gure eskariak egingo ditugu, egunero bezala, pandemia garai honetan, eskatuko dugu gaixo guztien alde, osasun munduko langile guztien alde, egun hauetan halako lan bereziak eta egin behar dituzten guztien alde, triste daudenak, bakarrik daudenak, danak hartzen ditugu gogoan, jende familiko edo adiskideak eta galdu dituztenak, horiek denak gogoan hartzen ditugu. Eta gaurkoan oso bereziki gure hildakoak gogoan hartuko ditugu, eta gaurkoan oso bereziki Goizutako Manuel Etxeberria gogoan hartuko dugu. Oain hil berri dena, eskatuz Jangoikoari eta Jesus piztuari eraman dezala goiko zerura, eraman dezala betiereko bizitzara. Mundu honetan 98 urte eman ditu bizitza luzea, baina gure esperantza oain bizitza are luzeagoa esperoan duela, betierekoa. Hoize eskatzen diogu Jangoiko onari, berak txikitandik ezagutzeko aukera izan zuen, Jangoiko on eta errukitsu horri hartu dezala Manuel bere goiko zeruan, handik Manuelek gure alde egin dezan. Zeru lurren erregina, Aleluia, Aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, Aleluia. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Egin zazu jauna, gugan, pazko misterioak adierazten duena, eta munduko gauzak maitatuz, zeruko ondasunetara iritsi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak
zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak osana, zeru goienetan bede inkatua, jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan, santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu, zerala jauna zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin.
emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Kristoren korputzak. Egin dezagun otoitz. Jainko guzti alduna, babestu beti maitasunez salbatu dituzunak, eta egizu zure semearen heriotzaz salbatutakoak bere piztueran ere poza har dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia. Eta Pasko 8 urren hontan, San Miguelekin sekiko dugu. San Miguelek gaurkoan pandemia egoera hau izan ezpalitz bisitatuko zituen, goizetik meza goldaratzen, handik zarrantz, eta gero eraso, eta gero etxaleku, atxaldean errosarioa etxalekun, eta gero handik oskoza, eta oskoztik muskitza, eta handik ziara egorriko zituen herri horiek, eta berari ere, egunero bezala, bere babesa, bere bitartekaritza, bere laguntza eskatuko diogu. Miguel, Miguel, Miguel gurea, gorde, gorde, Euskal Herria, guazen euskaldunak aralarrera, Miguel aingerua bisitatzera. Miguel, Miguel, Miguel gurea, gorde, gorde, Euskal Herria.